Emakunderentzat beti pozgarria da, ba, eudelekin dugun elkarlan hau adieraztea, aurkeztea, eta ba, gaur bezala ba, elkarlan honetatik ataratako emaitza aurkeztea. Beraz, bueno, ba, lehenik eta behin esan ba, oso pozik gaudela. Momentua ba, aprobetsatu nahi dut gogoratzeko ba, erakunden arteko elkarlana 2006 urtetik datorrela. 2005 urtean, berdintasunerako legea onartu zanean, ba argi izan zan, udalekin egin beharreko lana, eudelekin batera egingo genuela. Eta zentzu horretan, ba hitzarmen bat sinatuta dugu, eta udalei begira, ba planteatzen dugun, eta elkarren artean adosten dugun proposamena, bueno, ba, gauzatzeko ba, urtero laguntza ekonomikoa eta teknikoa ematen diogu eudeli. Eta 2006 urte horretan ere, berdin sarea, berdintasunaren aldeko udalen sarea sortu zen. Baina, esan dezakegu, ba, udalekin dugun harremana edo elkarlana aurretik datorrela eta mugarri bezala, 2004 urtean emakumeen edo indarkeria jasaten duten emakumei erantzun egokia emateko akordio horretan finkatu dezakegula. Bueno, lehengo hitz hauetan ikusi duzuen bezala elkarlanaren garrantzia azpimarratu dut. Berdintasunean aurrera egiteko elkarlana ezinbestekoa da eta ikusten duzuen bezala eudelen eta emakunden arteko elkarlana sendoa da eta aspalditik dator. Gaur aurkezten dugun gida honen helburua indarkeria jasaten duten emakumeen erreparazioaren gaia lantzen da. Badakigu gai honen inguruan oraindik asko dagoela egiteko, baina tresna bat aurkezten diegu lan honekin udalei irizpide batzuk izan ditzaten erreparaziorako lan edo bide horretan neurriak hartzeko orduan. Izan ere, administrazio publikoek erantzukizuna dugu erreparazio neurriak hartzeko orduan. Horrela jasotzen da indarkeria matxistari dagokion Europa, Estatu eta maila autonomikoko arauetan besteak beste Istanbuleko hitzarmenean. Istanbuleko hitzarmenari jarraituz, gure berdintasunerako legeak ere jasoko dugu, behin legearen eraldaketa onartuta, ba, biktimei erreparaziorako eskubidea bermatzearen beharra. Gida honen helburu orokorra da, euskal udalerriek indarkeria matxistaren biktimei erreparazioa emateko printzipioa implementatu alizatea prebentzioko eta esku hartzeko politiketan. Gida honek emakumeen kontrako indarkeriaren beste mota batzuk ere hartzen ditu baitan, Istanbuleko hitzarmenak berak planteatzen dauen moduan. Erreparazio printzipioak suposatzen du indarkeria matxistaren biktimen eskubideak arreta prozesuaren erdigunean jartzea. Hauen behar izan eta eskaerak entzutea eta ulertzea, eta hauren alduntzean oinarritzea prozesua.